Aurrerapen handi bakoitza ideia txiki batekin hasten da. Keinu txiki batekin, pasio txinparta batekin, berrikuntza hazi batekin. Txikia izan da ere, taupada biziarekin forma hartuz doa. Horrela jaio nintzen ni. Horrela iritsi naiz 5 kontinenteetako 480 milioi etxe eta negozio baino gehiagotara. Sugarra piztu dut maitasunez kozinatzeko, chef batekin magia egiteko, kalera irten eta etxeko berora itzultzeko. Egunero, nigan konfiantza duten milioika familien ohituren parte naiz, beraien sukaldeetan. Eraldaketa eragin dut, azelerazioa, aldaketaren motorra naiz. Eta horrela, 1973 geroztik, gauza txikietan aurkitu dut handitasuna. Koprezi naiz, gas, indukzio eta motor sistemetako zure partnerra. Ia ikusezina den horren osagaia naiz, baina nire presentzia ikusi eta antzematen da. Koprezi naiz, eta hala naiz mundu osoko nire 9 ekoizpen lantegietatik. Alde guztien batasunetik eta Mondragonen parte izanik. Koprezi naiz, eta nire bezeroekin batera naiz, elkarlanean sortzen baititugu haiek etorkizunera proiektatuko dituzten soluzioak, beti beraien produktuen ADN-etik abiatuta. Eta etorkizunaz ari garela, badakizu 450 patente baino gehiago sortu ditudala? Konfiantza dut berrikuntzan, ezinbestekoa da merkatuaren beharretara egokitzeko eta aurrea hartzeko. Eta beti, jasangarritasuna, gizartearen ingurumenaren eta ekonomiaren engranaje gisa hartuta. Koprezi naiz, egunerokoa aparteko eginez.